Esan bezala, lehen hitzaldia Miren Amurizak emango digu. Aski ezaguna da, baina, hitz batzuk. Ikasketaz filologoa da, eta ekitez, bertsolari eta idazlea. Haur eta gazte eta helduen literaturan aritu da, argitalpenekin eta baita idazketa tailerrak eta irakurle taldeak gidatuz, eta hainbat edabidetan idatzi izan du, modu batera edo bestera, gurean jakinen bertan ere bai, gure zoriorerako, urtirago joan gabe, aurten bertan, Kristina Mardarasi egindako elkarrizketa zoragarriarekin. Eta, horiek guztiak balio dute, baina akaso gaurko gaiarekin gehien lotzen dutenak bere bi eleberriak izan daitezke. Lehenengoa Basa, 2019koa, arrakasta eta itzala handia izan zuena, eta bigarrena Playback, duela 2 urte atera zena, eta Playbackekin jasaneteke petatu egin zenuela. Eta liburuaren aurkezpenean eta elkarrizketetan eta aipatzen zenuen Miren, abiapuntu liburuaren egitasmoaren abiapuntu hartu zenuela, hain zuzen autolinguistiko batzuk hartu zen dituela, ez da, hortik abiatu zinela, ez da. Eta, biziki ideia interesgarria da, gaurkorako ere. Eta, autolinguistiko garbi edo ezain garbi, ez da? Hemen kontrazalean esaten da, zikinak jandako hizkuntza batean erekitako liburua dela. Baina, hortik abiatu zinela, eta, hizkuntz autu hori ez, euskara eredu ez, euskara adierazkorrera iristeko bideo ez. Eta funtzean, zuk nahi duzunari buruz arituko zara. Zure da hitza. Eskerrik asko. Egunon. Hizkuntzari gorputza nola eman, literatura eta ahozkotasuna jarri nion hitzaldiari izena. Niretzako lengoaia literario bat gorpuzten duena edo ukigarri egiten duena hain zuzen horixe delako ahozko hizkera. Eta ahozkotik idatzizkorako trasbase horretaz arituko natzaizue gaur. Hasi aurretik pare bate ohar eginguran ituzke. Batetik literaturaz ariko naizela eta ez edo ez hainbeste soziolinguistikaz. Hau esaten dut, iritsi zaidalako Playbacken egindako proposamen linguistikoaren harira halako deserosotasun bat, edo uste dut urduritasun horren benetako arrazoia ez dela hainbeste Playback edo izan ziteken beste dozein liburu edo pelikula edo dena delako, baizik eta euskararen komunitatearen egoera hauskorra. Eta egoera kritiko horri erantzutea denoi dagokigu noski, baina modu desberdinetan. Nik edo guk ez, idazle, bertsolari, sortzaile edo dena delako garen aldetik, kontestua zein den presente edukita beti ere, baina uste dut guri dagokiguna dela hizkuntzari txinpartak ateratzea. Eta erakunde kulturalei edo politikoei dagokiela beste lan mota bat egitea, eta guri gehienez ere dagokigula beraiei exigitzea lan hori egin dezaten. Hau esan da, nik ez dut esango gauzak nola egin behar diren, ez da gutxiago ere, baizik eta nik nola egin ditudan. Neure idazketa prozesuetan, Basan eta Playbacken egindako ariketa batzuk kontatuko ditut 3 partetan, idazketaren aurretiko lanak, idazten ari garen bitartean egin beharreko lanak, eta ostean edo berri idazten ari garenean egin beharreko lanak. Horietxek kontatuko ditut. Alde horretatik ez dut ezer berririk asmatu, ni segida baten parte naiz, eta uste dut antzera idazten eta pentsatzen duen idazle belaunaldi baten parte ere banaizela. Arantxa Urreta Bizkaiak esan omen zuen behin, berak txoriei buruz idazten zuela, baina bera ez dela ornitologoa, eta ni bere eskolakoa naiz, alde horretatik, naiz teorialaria. Orduan, aintzat hartzen ditudan beste idazle batzuek esanikoekin, osatu ditut apunte hauek, batzuk beren beregi hitzaldi honetarako egindako kontsultak dira, eta beste batzuk aurretik beraiekin komentatutakoak.
Orduan, ja pixkate mamian sartuta, niretzako idazten, sortzen, berdin zait, hasi aurretik ez, denok egin edo pentsatu beharreko zerbait dela, non kokatzen garen gu hizkuntzarekiko. Horixe da abia puntua, kokapena. Gure auzoan, badago gizon batez, opa kaixo eta agurtzen dugunean elkar edo entzun izan diotez, beste jende bat bera izaten, zaindu, ez? Eta berak esaten du, zaindu esaten zaiola gaixorik dagoenari. Berari esateko agur edo ondo ibili. Orduan, ni idazle bezala hizkuntzarekiko hor kokatzen naiz. Sortzaile bezala, uste dut gure lana ez dela hizkuntza zaintzea, baizik mimatzea. Gero azalduko dut hori zer den. Danele Sarriugartek beste zerbait liburuan hauxe dio. Niretzat euskara aukera bat da, tresna bat, hizkuntza bat funtsean. Ezaugarri linguistiko jakin batzuk ditu, egoera soziolinguistiko jakin bat, leku jakin bat hizkuntzen arteko botere erlazioetan. Eta hortik aurrera esan dudan bezala, gure lana da hizkuntzari txinpartak ateratzea. Behin kokapen hori eginda, bilketa lana hasiko litzake hizkuntzari jaten ematea. Alegia, Maria Sánchez, poeta eta albaitari granadarrak badu liburu bat Almaziga izenekoa. Almaziga da hazitegia edo mintegia, eta liburu hartan jaso zituen albaitaritzan ziharduen bitartean landaguneetan entzundako berbak eta espresio mordo bat. Eta neuk ere, hazitegiarekin irudikatzen dut nolabait hitzarekin dabilen edozein sortzaileren lanik oinarrizko eta jarraituenetako bat, eta da horixe ez, berbak edo esapideak edo ideiak jasotzen eta antolatzen joatea. Ez momentu jakin batean testu konkretu bat idazteko, baizik idazteko orokorrean. Hau, esango nuke denok egiten dugula, baina aipatzea ez dago sobran, ze uste dut artisau lana hortxe azten dela, ez da? Hitzaldi hau prestatzeko pentsatzen aritu nintzen, ez? Gure idazle lagunen artean hazitegi oparoenetako bat nork eduki dezakeen eta berehala etorri zitzaidan Mirena Gurmeabe gogora, eta galdetu egin nion, era berak landa lan hori nola egin izan duen. Eta aipatu zidan, bera idazten hasi zenean, gazteleraz hasi zela idazten, Rosalia de Castro imitatuaz, eta 16-17 urterekin hartu zuela beste kontzientzia bat, eta euskaraz idazteko erabakia. Eta orduantxe konturatu zela baliabideak falta zituela, joskeran, ortografian eta batez ere lexikoan. Eske, enekizan txori baten izena, esaten be. Eta bilketa moduak, bilketa modu diferenteak probatzen hasi zen. Bat, zerrendak egitea, irakurtzen zituen liburuetatik, jasotzen zituen hitz esapide berriak, liburuaren hasierako eta bukaerako orri zuri horietan gordetzea, apuntatzea eta apuntatzea. Bigarrena, hiztegiak, hainbat hiztegi aipatu zizkidan berak eta azpimarratu zidan estiloa landu behar duenean, bere ustez sinonimo ugaritasuna dela gakoetako bat. Nik esango nuke sinonimo ugaritasuna dela gakoa baldin eta ondo erabiltzen baldin badituzu, eta noski Mirena Gurrek hori oso ondo egiten du, baina uste dut sinonimoak jartzea ez dela beti soluzio egokia, ez? Sinonimoak jartzeko ere koherentea izan behar duzulako, ez? Ea bat datorren sinonimo hori esate baterako hizketan ari den pertsonaiaren erregistroarekin, edo bat datorren kokatuta dagoen lurraldearekin, orduan, ondo egin beharreko lana da hori ere. Hirugarrenik, aipatzen zidan, honi buruz gero hitz egingo dizuet gehiago, hiztun honei erreparatzea dela beretzat gakoa, ez? Joskera aldetik eta esakera aldetik. Eta laugarrenik, testu erligiosoak. Elizkizunetan irakurgaien lexikoari adi-adi egoten naiz beti. Beti dago sozertxu erretenitzen alegintzen naizena. Lanik esan bezala oinarrizko eta jarraituenetako bat hauxe da niretzat, ez? Hizkuntza bere unitate minimo ukigarrienetara ekartzea eta atzamar puntetan erabiltzea. Hizkuntza bat holan esan da ezin daiteke ukitu, baina berbak bai, nire ustez. Orduan, bilketa lan horretan, aipatu du
Miren Agurrek eta neuk ere asko jotzen dut horra, entzuketa lan horretara, ez? Kontatzea entzutea da, zioen Ursula K. Leginek, eta niretzako ere idaztea kontatzea da eta kontatzea entzutea, noski. Orduan, bi entzuketa mota egon daitezke, bilketa lan hori egiten garenean. Izan daiteke entzuketa espontaneo bat, adibidez, kotxe bat erostera zoaz eta saltzaileak lau bider esaten dizu, Bluetootha konektatzeko zer egin behar duzun. Orduan, Bluetootha esaten duen personarekin ja denoi irudi bat etortzen zaigu gogora, ez? Orduan, zuk apuntatu egiten duzu hori, ez? Edo Iberduero, ez da persona klase berdina Iberdrola edo Iberduero esaten duena, edo playbacken agertzen den modua momentu baten, ez? Ezkerra Abertzalekoi HB-koak deitzen jarraitzen diena gaur egun, ez? Orduan, entzuketa espontane horietan jasotzen joatea. Edo beste bat izan daiteke entzuketa premeditatu bat, ez? Esertzea norbaitekin eta esatea, zu, Kontxi, kontai dezu hor Elixan lorak eta ipintzen juten zarienien zertzuk eta zelako ordenan eitzen dozu esan, ez? Orduan, materiala biltzen joatea eta esan bezala zerrendatzen eta antolatzen. Sorkuntza mota honen, ez, entzuketa ariketetan oinarritutako literaturaren adibide bikaina da Uxue Alberdi eta Uxueren bilduma osoa esango genuke, emaitza diferenteak jaso dituena ariketa bertsuetatik, ez, idatzi ditu eleberriak, idatzi ditu saiakerak, idatzi ditu ipuin liburuak eta azkeneko berrienetakoak dira, Belarriko kilkerra eta Esne berriketan izeneko kontakizun laburren liburuak ezagutuko dituzue behar bada, kontakizun horiek audio kontakizun laburretan daude oinarritu da, Uxuek grabatutako audio laburretan, eta alaxe daude testuetara ekarrita ere, ez dira memoria ariketa bat, gehi ariketa literario bat, ahots bakoitza oso testu laburrean dagoelako oso ondo ezaugarrituta joskera propioarekin, erritmo propioarekin eta ipurtargitxoek bezala, ez, testuaren gainean dizdiz egiten duten ahozko esapideekin. Baina nik gaur Uxueren beste lan bat aipatu nahi dut bereziki eta da Dendaostekoak 2020koa, hau ere ezagutuko duzue gehienok, denda baten eta garai baten kronika literarioa. Gauza askogatik da aipagarria liburu hau, baina nik azpimarratuko nuke bereziki Uxuek eta Uxueren bidez Marijok eta Izaskunek kontalariek darabilten hizkuntza erregistroa. Zergatik? Askotan eman lezakelako hizkuntzaren aberastasuna hiztun mota jakin batekin lotzen dugula, ez? Euskaldunak, euskaldun zaharrak, euskalkidunak, adin batetik gorakoak, eta nik uste dut horrek ez daukala zertan hala izan, ez? Nik uste dut edozein hiztunen ahozko erregistroak dituela balio erantzi horiek, eta uste dut horren adibide oso ona dela, ez? Izaskun eta Marijoseren etorri bizi eta sinesgarri hori. Pasarte laburtxo bat irakurriko dizuet, Uxuek berak gararako idatzitako artikulu batena. Dendaostekoen dendaostea 10 urratsetan, eta hizkuntzari buruz hauxe dio. Josten duten bezala hitz egiten dute. Ez dira solemneak, ez dira erudituak, ez dira kultuak, ez dira hiztunonak. Hiztun txarra izan alditeke kontalari ona. Heldu akatsari, akatsa idatzi, temperamentua hitzetara eraman. Vitalitatea berbalizatu eta berbitalizatu. Arintasuna idatzi eta egin uko elebazioari. Amarratu handigurak, askatu lasta, gogoan izan. Hemen esnatzargailuak saltzen dira, itzulketei deboluketa deitzen diete. 3 axola esaten dute. Itzulpen ariketarekin divertitu, egin deboluketa literario bat. Orduan, hemen ikusten da oso ondo, Uxuek lehen esan dudan, ez, kokatze hori, ez, hizkuntzarekiko eta liburuan konkretuki erabili nahi duen hizkuntza erregistroarekiko idazten hasi baino lehen eta idazten ari den bitartean egin duen ariketa hori.
behin orduan esan dudan bezala, ez, kokatze orokor hori edo egin dugunean, etorriko litzateke apur bat lurreratzea edo ja testu konkretu baten aurrean jartzea. Orduan, demagun, epe mugarik bako lanketa hori egiten ari garela, demagun badaukagula, biltegia beteta eta demagun orain testu konkretu bat idatzi nahi dugula, literarioa demagun eta fikziozkoa. Eta hor ere, erabaki batzuk hartu beharko ditugu, batzuk idazten hasi aurretik, beste batzuk esan bezala idazten ari garen bitartean, eta beste batzuk gero testua orrazten dugunean. Erabaki mota batzuei buruz, erabaki narratiboei buruz edo esan dezagun, asko pentsatzen dugu eta asko hitz egiten dugu, ez? Zeintzuk izango dira esate baterako kontakizuneko gai nagusiak, non gertatuko da, noiz. Idazlea non kokatuko da, narratzailea non kokatuko da, eta pertsonaiak, ez? Non, nortzuk, zergatik, trama zelan garatuko da, zelan hasiko da, zelan amaituko da. Nire sentsazioa da, hizkuntza hautuei buruz aldiz, gutxiago galdetzen diogula geure buruari, edo galdetzen badiogu ere gutxiago esplizitatzen ditugula. Eta hala ere idatzi daiteke, bai. Eta hala ere funtziona dezake testu batek, bai. Baina nik esango nuke probabilidade handiagoa daukagula horrela, alde batetik inertzietan jausteko, eta bestetik testu lauagoak idazteko edo estilo propio bat garatu gabe jarraitzekoa, ez da? Honen esaten ari naizen, ez? Kokapen linguistiko honen oso adibide ona da, Danele Sarriugartek beste zerbait liburuaren amaiera aldera datorren eranskinetako baten egiten duen asmo adierazpen linguistikoa, ez? Eta hain zuzen esplizitatu egiten du hori guztia, ez? Berak liburu hori idazteko hartu dituen erabaki hoiek guztiak. Zer galdetu geniezaioke gure buruari, ez? Testu literario bat idazten ari garenean eta hizkuntzari dagokionez. Kontakizunak ze doinu edukitzea nahi dut, adibidez, ze ritmo, ze testu edo letra mota, eta ze doinu ez dut nahi. Badago libururik edo idazlerik gustuko dudan hizkuntza autuak egin dituenik, eta autu horiek bat etorriko lirateke kontatu nahi dudanarekin, ze hau ere uste dut gakoa dela, ez? Batzutan hizkuntzari efektuagatik bilatzeari ere, zentzu handirik ere ez dauka horrek, ez? Bat etorri behar du kontatzen dugunarekin. Erregistro bakarra beharko dut testu hau idazteko, ala bat baino gehiago landu beharko ditut. Ze irakurle posible daukat buruan, irakurle implizitua. Irakurle guztiek konektatuko lukete nire hizkuntza autuekin? Zeintzuek bai eta zeintzuek ez. Zeintzuek bai zergatik eta zeintzuek ez zergatik, ez? Demagun orain, ez da berdina esate baterako, ez? Narrazio bat, ez? Edo kontalari baten ahotsa osatu behar dugunean, ez? Pentsatu behar duguna, edo pertsonaia bat idatzi behar dugunean pentsatu behar duguna, ez? Garazi Arrulak zioen maite dituela bere tokian eta bere garaian kokatutako kontakizunak. Idazteko garaian oso argi izan behar dut non eta noiz gertatzen diren gauzak, zioen ikusi, usaindu eta gakoa niretzako ukitu egin behar ditut. Eta pertsonaiekin gauza bera gertatzen zait. Bakoitzaren ezaugarritze osoa egiten dut idatzi baino lehen, ez? Pertsonaiak ondo ezagutzea. Eta kasu horretan ere, asko hitz egiten da, ez? Betiko, ez? Zein da pertsonaiaren biografia, inflexio puntuak, nola jokatuko luke X egoeraren aurrean, zer gorpuztuko luke, eta abar, ez? Orduan, niretzako gorpuzte hori egiten ari naizenean, oso importantea da bisualizatzea edo entzutea pertsonaia horrek nola hitz egingo luken. Eta horren barruan, bi kanal edo ongo lirateke, esaten duenaren barruan dago alde batetik diskurtsoa, diskurtsiboki, zer pentsatuko luken, eta beste alde batetik dago, eta hau da gakoa, idiolektoa, Idiolektoa da, hain justu, pertsona bakoitzaren hizkera markatzen duen ezaugarri eta ohitura linguistikoen multzoa, hizkera partikular hori. Orduan, ni saiatzen naiz, pertsonaia bat buruan daukadanean, lehen esan dudana, antzera hitz egingo luketen
pertsonak aukeratzen aipatutako ezaugarri hoiek jasotzeko. Ikusten duzuen bezala, ez dakit, niretzako hizkuntza eta edukia, hizkera eta edukia askotan batera doaz, ez? Eta hizkuntzarekin aritzearen plazerra jartzen dut beti idazketa prozesuaren erdigunean, baina, nolabait esan, trentzan doazen bi gauza dira, ez? Zer eta nola hori. Handu Lertxundik, 2023an Euskara ala Eskara jardunaldietan Elgoibarren eman zuen hitzaldiaren pasarte labur bat hemen. Biak dira batera, zer idatzi nahi dudan, ark markatzen dit, nola, eta alderantziz. Hizkera erabakitzen ari naizelarik hartzen ditudan erabakiek eragin egiten diote kontatu nahi dudanari. Hizkera eta edukia biak kontaktuan bihurtzen dira, kontakizun eta hizkera ez dira independenteak. Bakoitzak bere aldetik eta biek batera egiten dizkiguten aukerak neurtzea eta arazoak gainditzea da testu literario on bat idaztea. Nik horrela idatzi izan ditut bai basa eta bai playback, naiz eta emaitzak oso desberdinak izan diren hizkuntzari dagokionez. Basan zen olako, iragan baten, kristalizazio moduko bat egin nahia, eta hau oso ondo deskribatzen du Clara Obligado idazle argentinarrak Todo lo que crece liburuan berak kontatzen du ez, berak ere hitz sarrak, espresio sarrak jasotzeko alegin hori egiten duela, beretzako hitzoiek direlako olako pasaitz edo klabe hitz moduko batzuk mundu horretara itzultzeko, ez? Klabe sekretu batzuk. Pasarte laburtxo bat irakurriko dizuet erderaz hau, en sillo y de sensillo, el caballo con palabras perdidas, sudadera, matra, bastos, cojinillo, cincha y cinchón, mejor montura, patera, bocado, cabestro, bozal, el pelo de los caballos, moro, pinto, tobiano, malacara, cabos negros. Tanikor, liburuan, ondoan neukan notatxo bat ipinita, negargurie. Nik asko konektatzen dut honekin, ez? Eta basa ere asko zen hori, ez? Eta hitz zerrenda luze bat neukan, eta abecedario moduan ordenatuta, eta askotan idazten ari nintzen bitartean altuan irakurtzen nuen, ez? Pum, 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 pum. Mantra bat izango balitz bezala, musikalidade horrek, hitz zerrenda horrek eramaten ninduelako norabait, ez? Beste norabait. Nerea Ibarzabalek askoz ere hobeto esplikatu zuen hau elkarrizketa batean, zioen batzuetan neure nostalgia linguistikoa gerarazi behar izaten nuen, Bargloria idazten ari zen bitartean. Eta neure buruari esan, ez duzu hau guzti hau erreskatatu nahi, erretratatu eta askatu baino ez. Pena hori, balio ez duen hitz bat izendatzen duena, ez? Desagertu delako balio ez duen hitz bat sentitzen dugunean, entzuten duguna, lotzen zuen nereak hizkuntza gutxituen tan, ez, ohikoa izan daiteken sentsazio batekin, ez? Orduan, oreka hori bilatzea eta nereak oso ondo esan duen bezala, ez? Gauza bada jasotzea eta beste bat horri eutxita, ez, tematu nahi izatea. Alde horretatik playback, jasotze bat edo gordetze bat baino gehiago eraikitze bat izan zen, ez? Esperimentazio bat, lengoaia literario bat sortzeko saiakera bat, erregistro bat, nerabe baten edo gazte baten ahozko hizkeratik hurbil egongo zena. Erregistro literario bat. Hau azpimarratzen du, ze askotan esan izan diate, benetan ezen duten horrela hitz egingo, eta benetan nork hitz egiten du literaturako pertsonaiek hitz egiten duten bezala, ez? Edo alderantziz, pertsonaia bat jarriko bagenu, ez? Benetako pertsona batek hitz egiten duen moduan hitz egiten, hori izango litzake transkribapen bat, eta ez literatura, ez? Orduan, playback izan da simulazio bat, simulazio oso neurtu bat, ez? Naturaltasuna aipatu dalen, eta ez, hemen dago pentsaketa korronte bat, ez? Hizketa korronte bat, hain zuzen horixe, bat-batekoa dirudiena, baina bat-batekotasun horren atzean dagoena da erabaki asko eta kriterio oso markatu bat. Aipatu izan dut askotan Pantza de burro liburu Andrea Abreurena, eta berak hain zuzen estilo hori lotzen du lengoaiaren
estrainamenduarekin edo arrostearekin, ez? Berak, esate zuen elkarrizketa batean, berak imaginatzen zituela bere pertsonaiak batxata baten erritmoan hitz egiten, ez? Eta orduan berak hori simulatu nahi izan zuela testuan, eta horretarako lengoaiaren mugekin esperimentatu behar izan zuela, arrotz eta deseroso bihurtzeraino irakurlearengan efektu hori sortzeko. Orduan, ni antzeko ariketa bat egiten saiatu nintzen eta euskararen mugak arakatzen, baina oinarria beti izan da euskara batua eta asmoa ekartzea. Arroste modu horiekin sortutako formak euskarara eta euskararen logiketara ekartzea. Eta niretzako hau oso importantea da. Batzuetan badirudi ez, guztia honako, ez, irizpide hauek buruz eta hitz egiten dugunean, hasieratik idazten hasi garenetik argi edukitzen ditugula gauzak, eta nire kasuan behintzat ez da izan inondik inora horrela, ni idatzi ala joan naiz kriterio hori nolabait esan da osatzen eta fintzen. Baina uste dut importanteena dela hori, zu idazten hasten zarenean kontzientzia bat edukitzea egitera zoazenarena edo egin nahi duzunarena, ez? Oraintxu Itziar Ugartek egin zion Ixiarroz hasi berrian Narrugorrik liburuaren harira elkarrizketa bat, eta berak hain zuzen hori aipatzen zuen, ez? Hori deskribatzen zuen, hain mekanikoa ez den idazketa modu pausatuago bat. Eta aipatzen zuen gako bat, ez? Esaten zuen hori, ez? Kontua ez dela kontrola eduki nahi izatearena, edukitzea testuarena, baizik eta kontzientzia, une oro non zauden jakitea. Kontrolean zaudenean, zerbait askatu nahi ez duzuna dago hor, eta gero hori nola jasoko den ere kontrolatu nahi duzu. Kontzientzia edukitzea aldiz da etengabeko presentzia bat, ez? Testuaren gainekoa, eta horrek elementu guztien aldiberekotasun bat eraikitzen du, ez? Eta berak esate zuen, ez? Non elkarrekin dauden txakurren zaunka, txoria, ostoa, goikoa, bekoa, barrukoa, kanpokoa, kontinum moduko bat dago, eta aldi berean distantzia hartze bat edo behaketa bat, ez, sortzen ari zaren horrekiko. Orduan, nik esan bezala, ariketa antzekoak errepikatu ditut testu biekin, baina emaitzak oso desberdinak izan dira. Behin idazten ari garenean, hemen nahaztu naiz horriz. Barkatu. Hori da, bai. Orduan, hau izango litzateke apur bat aurre lanketa bat edo kokatze lan bat, eta ja testura etorrita idazketari dagokionean osatu beharreko kriterio hori edo nik nola egin dudan edo kontatzen saiatuko naiz. Hor, 3 atal edo bereizten ditut, alde batetik euskalkiaren erabilera, beste alde batetik sintaxia, eta beste alde batetik lexikoa. Euskalkiarekin hasiko naiz, eta, kokapen laburtxo bat egiteko ze iztun edo idazle klase izan naizen ni izan itzen ume klase hori 8 urterekin amamari egunero zuzentzen ziona, ezela martitzela esaten zela asteartea, ezela eskatza esaten zela sukaldea, behin eta berriro egiten nuen nik hori. Baina gero, aranon, unibertsitatera joan ginenean eta euskal filologia ikasten hasi ginenean, ahozko aurkezpenak eta egin behar genituenean, zinitzen aurkezpenak egiten bizkaiera ez jasoan. Iruditzen zitzaidalako, listani, iruditzen zitzaidalako, euskara batua zela artifizialegia niretzat, eta besteak beste uste dut, bainik eta bai beste batzuk oso urduri jarri genuela, orduan gure irakasle izan zen Koldo Zuazo. Bera hasi zitzaigun hitz egiten tokiko batuei buruz.
eta nik beste gauza asko bezala gerora ulertu nuen zer esan nahi zuen edo ze funtzio izan zezakeen horrek, ez? Berak esplikatzen zigun hori euskalkiak mitifikatzeak etzeukala zentzurik, euskalkiak elkarrengandik hain desberdinak izatearen arrazoi nagusia hain zuzen Euskal Herriak historikoki bizi izan duen zatiketa politiko eta administratiboa zelako, eta esaten zuen horixez, 7 lurraldeak elkartuta egon izan balira, seguruenik ez genituela hainbeste euskalki eta hain desberdinak edukiko. Arrezkero ere entzun izan diot eta irakurri izan diot elkarrizketetan batua versus euskalkiak, ez, kontrakotasun horrek ez duela zentzurik gaur egun, eta guztiak direla hizkuntzaren osagai importanteak eta guztiek egon behar dutela osasuntsu hain zuzen hizkuntza eta hizkuntzaren esan indarra mantentzeko, ez? Zergatik esaten dut hau, bai basarekin eta bai playbackekin askotan gertatu zaidalako hori, ez? Hau bizkaieraz dago eta ez dugu ondo ulertzen, eta, bueno, ez? Hori, orduan ez dauka horrela izan beharrik, ez dauka idazle guztiontzako horrela izan beharrik, baina niretzat esan indarra euskalkitik ere pasatzen da eta tokiko baturantz doa. Alde horretatik, euskalkiaren erabilera ere ez da ekarpen estetiko soil bat izan behar, kasu honetan gehitzeko edo aportatzeko asmo bat egon da, ez? Playbacken esate baterako, kasu honetan narratzailea pertsonaia bat ere bada, eta esan dudan bezala, ariketa izan da bere ahozko hizkera hori simulatzea, ez? Orduan, hor zenbait lizentzia hartu nituen, bustidurei dagokionez, edo laburdura txiki batzuei dagokienez, baina beti ere irakurlego zabal bat kontutan hartuta eta ulermena erdigunean jarrita. Badago hor amamaren pertsonaia, ez, behar bada euskalki itxiagoan edo idazten duena, hor malguagoa izan nintzen, baina hor ere beti, ez, esaldiak oso laburrak dira, berbak osorik idatzita daude, aditzak osorik idatzita daude, eta bustidurak ere ez dute hitza asko aldatzen. Orduan, gehiago da, ez, soinu banda bat, ez, sortzen ari garen honetan, ari musikal fin bat, ez, desberdin bat sartzeko saiakera hori izan da. Honi buruz pentsatzen ari nintzela, Maian Txoperenarekin trukatu ditute mezu batzuk egun hauetan, hain zuzen ere, entzun izan didalako berari ere, ez, askotan irakurleekin edo partekatu izan duenean liburua, aipatu izan diotela hori, ez, euskalkiaren erabilera eta hori ez dela batua. Esaten zidan berak, ez, etzait gustatzen euskalkia hitza erabiltzea nahastea sortzen duelako. Maianek, 3 liburu ditu idatzita, ene baitan bizi da Nafar lapurtera ukitu duen Euskara Batuan dago idatzita, ez erran inori Baxenafar lapurteratik eurrago dagoen batu batean, eta zaldi bat, berak esan bezala, Lesakar Batuan. Orduan, galdetu nion berari ea berak erabaki hauek, hizkuntza erabaki hauek, tokiko hizkerari lotutakoak nola hartu izan dituen. Orduan, berak aipatzen zidan, ez, oro har errespetatzen dituela euskaltzaindiaren arauak, berak ere laburdurak adibidez ez dituela egiten, lesakan itxin esango litzake, baina etxean idazten duela, eta hiztegi batuan agertzen ez diren hitz batzuk edo sartu nahi izan dituenean testuetan, jo duela beste iturri batzuetara, ez? Bestelako testu mota batzuetan bilatu izan duela, ikusteko tradizio nahikorik baduten ala ez, eta batez ere egin duena izan dela, eta hau nik ere egin dut, jendeari galdetu. Dakien jendeari galdetu, ea hitz hori erabiltzen den, nola erabiltzen den, eta nola idatziko luketen. Aipatu zidan,
konkretuki, ezerran inoriren kasuan, xukako aditz forma batzuk erabiltzen ditu, eta hortxe izan zuela, arazotxoa edo zalantzatxoa Euskaltzaindiak ez dituelako onartuak. Baina, Ostibarreko ikastolan antza, bazeukaten lan bat eginda, jasota, aditz taulak ordenatuta, eta orduan, aipatzen zidan berak, alde batetik, Euskaltzaindiak onartuta egonez arren erabaki zuela erabiltzea pertinentea zelako, kontatzen ari zen historiarekin eta errealismoa ematen ziolako, eta bestetik legitimitatea aitortu ziolako berak Ostibarreko ikastolakoek egindako lan horri, Alde horretatik uste dut oso erabaki inteligentea dela hau ahozkoa jasotzen ari garenean, eta da, ez bakarrik iturri desberdinak konsultatzea, baizik eta zilegitasuna ere iturri desberdinei ematea, hiztegiak ere ez dira neutroak, eta beraz, bide desberdinak topa ditzakegu geuk ere. Nik alde horretatik, egin dudan alegina izan da, idazten ari naizen horren senideak izan zitezkeen liburuak topatzea, han eta hemen. Aipatu dute lehen Panza de burro, baina aipatu nezake baita ere Elena Ferranteren adiskide paregabea, horre ere hizkuntza erregistro ezberdinak ikusten dira, Ikaroren eskuak edo ukitzen gaituen ura, Uxueren hetero liburukoak, eta Playbacken lehengusina zaharra izan daiteken edo izan ziteken erraiak Danele Sarriugarterena, lehenengo persona geldi ezin hori, sintaxi, eskilara maila komplexiuz betetako sintaxi hori, hoiek ere oso presente eduki ditute nik. Danelerekin egingo dut bidea sintaxiaren atalera pasatzeko, apur bat, nire kriterioa eta hau esan izan dut, Playbacki buruz hitz egin izan dudanean, izan dela apur bat, hiztegian malguago jokatzea, bai maileguen erabilerari dagokionez, bai euskalkiaren erabilerari dagokionez, eta sintaxian eustea apur bat hizkuntzaren egiturei, niretzako esan indarraren muina dago lexikoaren zehaztasunean eta resonantzia sintaxian, Orduan, ulertzen dut askotan, irakurle askori begira salto egiten diela, mailegu bat ikusten dutenean, edo kakotxartean erdarakada bat ikusten dutenean, baina niri adibidez belarrira egiten dit salto, adibidez galdegaia bere lekuan ikusten ez dudanean esaldi batean, Orduan, alde horretatik ni saiatzen naiz euskararen egitura hoiek mantentzen. Badakit hau, segun ze idazlerentzat edo segun ze hiztunentzat zailagoa izan daitekela, baina, nik alegin hori egiten dut hori mantentzeko. Bizkortu egingo dute apur bat, lexikoari buruz, labur esango dut, ze hau orain arte ere ez, 1000 biderre esan dut, erabili ditudala Playbacken kasuan erdaretatik datozen hainbat hitz, esan indarra emateko pertsonaiari hain zuzen, eta zaindu dudala asko frantsesezko eta inglesezko aldaerak zeintzuk izan diren. Alde horretatik hori ere importantea da esatea, Playbackerako erabilitako irizpideak bakarrik balio du Playbackerako, basarakoak balio du bakarrik basarako, eta horrela, nik uste liburu guztiekin egin beharreko ariketa dela hori, soinu banda hori aliketa ondoen ezaugarritzea. Askotan eta begira zenbait hitzek min egin dietela izan didaten irakurleekin pentsatzen jartzen naizenean, esaten, ez da konparagarria, baina esate baterako, gure amamak esate baterako esango zuken, gure kozinan diziembretik enerora, bentanie zarratute eta tirue zabalik. Orduan, zuk hartzen duzu esaldi hori, eta zer esango diogu, euskainolez ari zara, zikintzen ari zara,
ulertzen didazue ze esan nahi dudan, ez? Logika, baina hiztun horren logika zer da, denbora guztian euskarara ekartzea, gure egituretara ekartzea, ez? Orduan, ni hori egiten ahalegindu naiz, esan bezala, lexikoan malguago jokatuta eta sintaxian zorrotzago. Eta azkeneko partera pasatuko naiz, ja behin testua idatzita berridazketari dagokion parte horretara, niretzako oso importantea da testua altuan, ozen irakurtzea, beste pista batzuk ematen dituelako, ez da? Berdin da, ze testu mota den literario edo ez literarioa, zuk altuan irakurtzen duzunean askotan konturatzen zara, ostras, hitz hau errepikatu egin dut. Edo konturatzen zara testuaren arnasa, erritmoa nola doan, ez? Testuarena eta beraz irakurlea ere nola joango den. Noiz doan testua bizkorregi, noiz doan astiroegi, mezuarekin bat datorren edo ez, esaldiak luzeegiak, laburregiak diren, ondo lotzen diren edo ez. Eta batez ere askotan niri ematen dizkit pistak testuan falta ditudan hitzak aurkitzeko, ez? Eta igual batzudan ez dakit hitz hori zein denez, askotan adjetiboak, aditzondoak izaten dira, orduan joaten naiz testua irakurtzen eta utxunea dagoen lekuan X batzuk jartzen ditut. Ez dakit zergatik, baina falta da zerbait horrez, erritmoa nolabait oztopatzen du zerbaitek, ez? Orduan, niri asko balio dit horrek funtzionatzen duen ala ez detektatzeko. Honi buruz galdetu nion, Maite Mursegori, berak ia altuan irakurtzea edo altuan kantatzea nola baloratzen zuen jakiteko, eta berak esaten zidan irakurtzea eta kantatzea maila berdinean ipinita, oso esperientzi diferenteak direla, zu testu bat barrurantz irakurtzen duzunean, nolabait esan da, kapa intelektualago batean edo, ez? Egiten duzu irakurketa, baina ez da gorputzera pasatzen. Eta zuk testua altuan irakurtzen duzunean, ez zara bakarrik ari irakurtzen, baizik eta entzuten ere bai, ez? Gorputzetik pasatzen zaizu hori, eta hitzak eurak ere nolabait musika bihurtzen dira, ez? Esaten zidan berak, ni orain berbetan ari naizen bitartean musika egiten ari naiz. Zerbait irakurtzen ari zarenean, testu hori partitura bihur daiteke, moduren batean, ez? Eta horrek ematen dizkizu pista asko, bai pertsonaien hitz egiteko eraren moduan, erari dagokionez, bai narrazio nagusiari dagokionez. Orduan, bueno, gutxi gora bera, ez, hoixe izango litzake niretzako edo gakoetako batzuk, ez? Hau da, testu bat idazten hasi baino lehen, kokatzea, zu non zauden, hizkuntzarekiko, bilketa lan kontinuo bat egitea, asmo linguistiko bat definitzea, eta gero egitea idazketa kontziente bat eta berridazketa exigente bat. Hau, esan bezala, da, niri funtzionatu didana, beste batzuek, beste modu batzuk dituzte egiteko, baina, gutxi gora bera, eta bizkor esan da. Hauxe. Eskerrik asko Miren, lasaitu nahu ikusteak, azkenean denborarekin pixka testutu arren, azken horri iritsi zarela. Orduan, esan nahi zenituen gehienak modu batera bestera bintzat esan dituzula, ez da, horrela. Tarte txiki bat, norbaitek entzunen zuen altik, zerbait galdetu do esan nahi badu. Nik gauza bat, hizkuntza autuaren kontu horrekin eta liburu aurkezpena eta elkarrizketak irakurri nituenean eta lehen aipatu dan ideia, eta zuk orain bukaeran esan duzu baita, ez da, alegia autu linguistikoak definitzea garrantzitsua dela, ez da. Orduan, pixkat zera, ez da, jakimia sortzen dit, ez da, alegia liburu basa eta playback, bakoitzak autu linguistiko batzuk dauzka.
elkarrizketetan edo iradokitzen zenuen lehenik autolinguistikoak zetozela, eta gero trama. Eta gaur berriz pixkat aipatu duzu, pixkat biak trentzan doazela, alegia hizkuntza eta edukia edo. Zer esan dezakegu? Mirenek estilorik ez daukala baizik eta bere liburuetako bakoitzak daukala estilo bat? Edo liburu bakoitzean estilo bat, edo autu batzuk, autuak, estilo baino autuak. Autu batzu definitzen badituzu, alegia zure hurrengo proiekturako hor buruan da bilizkizu, akaso autu batzuk izan dezkenak, edo playbackeko autuei eusteko asmoa duzu, edo ez dakit ulertzen didazun galdera. Alegia askotan ez da, halako idazleak halako estiloa dauka. Baina zure kasuan ez da, bi novela dituzu eta novela bakoitzan autu batzuk izan dituzu. Bai, nik elkarrizketetan eta esaten nuena zen ez hainbeste autolinguistiko horiek neuskala lehenagotik eginda, baizik eta gogo bat neukala hizkuntzarekin aproba jakin batzuk egitekoa edo erregistro jakin bat praktikan jartzekoa, ahozkotik, Gasteizkeratik hurbil egongo zen, eta hortik hasi nintzela gero istorio baten bila. Eta alde horretatik, eta lehen ere esan dut, baina hori ez, nik hasieratik ez neukan argi hau guztia, ez? Osea, da pixkat nik uste dut idazten ari zarenean oro harrez, da ilunetan ikusten astea bezalako, ez? Hasieran hor zoaz, ez duz ikusten, ukitzen zoaz, bultora, eta gero zoaz zehazten. Niretzako naiz eta oso desberdinak, emaitzak oso desberdinak diren playbacken eta basan eta hizkuntzarekin esan dudan bezala, ez, baten gehiago zen jasotzea eta bestean eraikitzea, bien azpian dagoen asmoa edo nerbioa edo egonezina ez da hain desberdina, ez, bietan dago abiadura antzeko bat, esango nuke, bietan dago irudiak antolatzeko era jakin bat, nik esango nuke, ez dakit, oso zaila egiten zait, ez? Neure estiloari buruz hitz egitea, baina nik oso presente daukadana da, urrengo idazten dudan liburuan ere, ariketa hau errepikatuko dudala berriro, eta berriro zerotik hasiko naizela pentsatzen, ze historia beste bat izango da, kontestua beste bat izango da, orduan horrek beste musika bat, beste soinu banda bat eskatuko du, ez? Eta saiatuko naiz berriro aliketa gehien doitzen hizkuntza kontatzen ari naizen horretara. Orduan, ez dakit, ni asko motibatzen hau hain zuzen horrek, ez? Eta hasieran esan dudanari lotuta, uste dut sortzaile moduan, hori dagokigula, ez? Hizkuntzari erregistro berriak eta beraz esan indarra leku diferenteetatik ematen saiatzea. Ez dakit, erantzun dudan. Bai. Eskerrik asko berriro, Miren, aukera galdu duzu, Miren galderak egiteko. Urrengo hitzaldiaren ordua iritsi da, eta hori da, beste txalo bat joko digu.